Jolanda Arrieta Malas Etxebarria, bizkaitarra naiz, Lea Artibaiko Etxebarrin jaiotakoa, Ipuñeti bizi naiz, ja urte asko, eta Geureti Sortuak proiektuaren barruan aurkeztu nuen proiektu txikitsu bat, eta onartu egin ninduten, eta ba, ona etortzeko esan ziaten. Sakana Baiaran kokatuta duen herria da. Onduen bi mendizerra dazkau, Urbasa eta Baiaralar. Eta Nafarroko herri euskaldun bat bezala definituko nahi denik. Hemen pixkat iragana eta oraina gurutzatuko zaizkit. Irautean merezi duen naren bila ere banabil, aspalditik. Eta idazkera aldetik, ba, puzle antzeko bat izango da, da puzle hortan ahots desberdinak batuko dira eta tartean ba, bidaiariaren begirada eta ikuspuntua. Bidaiari hori izango da fikziozko pertsonaia bat, baliteke nire lehenengo idatzietatik jasoa izatea, baliteke denboran salto egindako narratzaile bat, bisitari bat, kanpotar bat izatea. Hortxe nabil, oraingoz hilbanduta, albainduta dazkat, zenbait zati, eta egitura hortik joango dela uste dut. Herriaren, herrian aurkitu ditudan hainbat gauzaren ahots desberdinak, baina beti ere narratzaileak, kanpotik datorren narratzaileak lotuta. Eta izenburua ziurrenik Estekak izango da. Ikuskoa proiektuek ze puntutaino ailatzen dan, behi azkenien ba, Jolandak egin behaun lan hoi, ba, jende asko ikuskoa hau ez, eta ikuskoa hau etxarri ba, ez dakitze liburu klasen gau, behi gaztienako liburu bat egiten bada didez, ba, gaztioik irukebi etxarri referentzi bat bezala. Ondoren de liburu basa aparte, mila gauz gehiagoinko die proiektu oso bat eginkoa, ba, dokumental antzekoat, eta interesgarria izan daitekela uste. Kanpotik ikusi dezaken, kanpoko, ba, igual aukerik ez dakanak, kanpotik ba, etxarri ezautzeko, ba, beste modu bat, herri ezautzeko.